Egunon, aurkezpenean erran bezala, saio honen helburua haurrak, ikasleak euskaldunazteko edo hiztun bilakatzeko prozesuari eta prozesuaren xedeari berari oinarri metodologiko teorikoa ematea da. Soziolinguistikatik eta zehazki hizkuntza sozializazioaren paradigmatik. Nago, gure ahalegin soziolinguistikoak koherenteak izateko teoriak behar ditugula. Eta arlo honetan, haurrak nola bilakatu hiztun aktibo, honetan hamarkadatan bai irakasleak, bai hezitzaileak, teknikariak, haunitz jende, ibili dena arduratsu, haurren hizkuntza portaeren inguruan, ibili dela zen honez, proiektu onak egiten, baina teoria egoki baten itzalik gabe. Eta nire ikerketetan hori ere izan dut helburu. Hau da, honi guztiari koherentzia teoriko metodologiko bat ematea. Eta antolatzaileek hala eskaturik, ekarri dut honat eskola hiztun bila jardunaldien gaiari ekarpen hau egiteko. Eta has gaitezen gogoeta bat eginez. Eta gogoeta esaldi honetan bildu nahi dut. Bai inozoak izan ginen. Duela 5-6 hamarkada abiatu zen euskararen erabilera berreskuratzeko eta zabaltzeko proiektu kolektiboa. Artean, hizkuntza nola berreskuratzen den ezkenekien, plural maiestatikoa erabiliko dut, naiz eta jakin hemen gauden gehienok ezkinela sortuak edo etzinetela sortuak. Gazte haunitz ikusten dut eta oso gauza positiboa da. Diodan bezala, duela 5-6 hamarkada hasi ginen ahalegin horretan, baina ereduri gabe, erreferentziari gabe, etzagon hizkuntzak berreskuratzeko eskulibururik, halere, orduko euskaltzaleek zen honez eta intuizio aski zuzenez abiatu zituzten hainbat proiektu hamarkada batzuen buruan gaur ezagutzen dugun euskararen zoru soziala egituratua bilakatu direnak edo euskalgintza ezagutzen ditugun proiektu horiek bilakatu direnak. Baina intuizio ona, zen ona gorabera, erabili ziren, buruan izan ziren hainbat ideia, egiatzat jo zirenak eta prozesu hori gidatu zutenak, hamarkaden buruan bilakatu direnak ez hain egia, edo ikusitugu ez hain egia zirela. Prozesu honetan haunitz ikasi baitugu. Axioma, egiatzat jo zen baieztapen horietako bat, da euskara eskolan sartuta dena konponduta dago. Euskara eskolan sartuta salbatu eginen dugu. Eta hain zen biribile baieztapen hori, nun iduri baitzuen denbora kontu hutsa zela. 3 urte zituztelaik aurrak sartu eskolan, 12 urte espeatu eta aterako zen handik, hiztun osoa, eta ez hori bakarrik. Gazte euskaldun hori, urte batzuk geroago, sartuko zela lan munduan, sartuko zela enpresa batean, 19-20 urteko gazte bat, unibertsitatetik aterata,
eta beak euskaldunduko zuela enpresa eta lan mundua. Ikaragarri fedea zagon eskolaren lanian eta edo mekanismo horretan. Dena egingo du eskolak eta denbora kontua da. Eta badakigu ez dela hola. Inozoak ginen hori pentsatzen baldin maginuen. Bertze axioma bat funtzionatzen zuena, zen ikasleek ikasgelan euskaraz egiten baldin badute, handik atera eta euskaraz eginen dute. Gerta daiteke, baina gaur egun dakigula, badakigu halako transferentzia automatikorik ezin dela. Espero per se gertatzia. Ezin dugu pentsatu automatismo hori gertatuko denik komunikazioaz haunitzez ere gauza gehiago dakigulako. Badakigu ze testu inguru komunikatibo induzitu eta determinatua den ikasgela, eta horrek ez duela zer ikustekorik komunikatiboki plazarekin edo jolas librearen testu inguru batekin. Pentsatzen ginuen, horretaz gain, euskaraz jakiteak ekarriko zuela erabilera. Hau da, zen honez eta intuizio zuzen askiz, baina zenbait axioma genituen ez egia direla ikusi ditugunak. Eta oro har pentsatzen zen, euskara berreskuratzeko prozesua zela nolabait euskara galtzeko prozesuari buelta ematea. Ikusten baldin badugu nola galtzu zen euskara, hori desegitea, hori alderantziz ibiltzea eta berreskuratuko dugu hizkuntza. Esaldi hori hitzez hitz idatzi zuen soziolinguista katalan batek. Eta netako aberrazioa da hori pentsatzea, edo ez ezagutzea ongi nola galdu zen euskara gure hainbat herritan, gure hainbat familiatan, eta ze erronka dugun gaur egun euskara berreskuratzeko eta zabaltzeko. Euskara galdu zelarik, eta nik hori ikertu dut Nafarroan, azkeneko 2 mendeetan, batipat, gertatu zena izan zen hitz gutitan, handika erranta, ordura arte euskaraz bideratzen ziren harreman sozial horiek, erdaraz ez zirela bideratzen. Hau da, hizkuntza batek betetzen zuen nolabait espazio komunikatiboa erdarak gaztelaniak hartu zuela. Hau da, hizkuntza ordezkapena izan zen. Gaur dugun testu inguru komunikatiboa haunitzez ere konplexuagoa da. Gaur egun familiok nahi dugu jakina gure haurrak euskaldun hasi, baina nahi dugu bertze hizkuntza ofiziala ere ongi jakitea eta atzerriko hizkuntzak bat edo gehiago aldala ongi jakitea. Eta hori onda, eta hori dena uztartu behar dugu. Eta biztan da horrek bihurtzen duela gure testu ingurua haunitzez ere konplexuagoa. Ez du zer ikusteko hori duela 60 urteko testu inguru soziolinguistikoarekin. Eta gure gizartea askotarikoa da, eta beraz, eskola ere askotarikoa da. Eta hor, hizkuntza eta identitate haunitz ditugu lehenago duela hamarkada batzutan, ezkenuen aniztasun kontestu bat dugu, eta erronka berriak sortzen dira hortik. Nola bildu hori guztiak euskarara? Nola egin zilegi horiek euskaraz? Nola sortu nongotasun anitzeko euskarazko hiztun taldea? Eta hortik bigarren gogoeta. Dagoeneko inork ez du sinesten euskararen transmisioaz kontatu zigutena. Gurasoek nola, haurrek hala. Ez dakit hemen zenbat zaudeten guraso zaretenok, etxean euskaraz egiten duzuenok, eta etxipen handia metatu duzuenok, zuen haurrak hasten direlakoz,
erdaraz, beren adinkideekin, plazan, halako batean zuei ere zuzentzen. Ez dakit zuentako zenbatek ez duen pentsatu halakoetan zer gehiago egin dezaket. Edo eskolari dagokionez, eskolak egin du dena, eskolan ikasiko dute. Eskolak. Beraz, ez dago halako determinismorik, ez dago automatismorik, dagoeneko hizkuntza transmisioaren, hizkuntza geroratzearen, hizkuntza ondorengoen ganatzearen inguruan kontatu zigutena, etzen egia osoa. Eta horrek etxipena sortzen du familietan, etxipena sortzen du zenbait familiatan, familia euskaldunei buruz ari naiz, baina familiak erdaldunak, euskaraz egiten ez duten familiak, ez ziren kontuan hartzen. Hoiendako ez genuen hitz erdia ere, ez genuen diskurtsorik, hoiek ere erakartzeko proiektu kolektibo honetara. Beraz, hori da testu ingurua, arront konplexua. Eta nola haurrak hiztun bilakatu, hizkuntzaren jabekuntza hutsaz harago, euskal hiztun taldean sartzeko, beren burua hor zilegi ikusteko, eroso ikusteko, nola egin hori kalean aditzen ez den hizkuntza batekin, hala da hainbat kasutan, gure herrietan, gizartean nagusi ez den hizkuntza batekin, eta nik kezka horiek buruan izanta, erantzun teorikoa gehien asebeten hauena topatu dut hizkuntza sozializazioaren paradigman. Language Socialization izeneko ikerketa lerroa, gero azalduko dut, abiatu zuten Ipar Amerikan duela 25-30 urte. Baina noa lehenbizi, horretara iritsi baino lehenago, euskal soziolinguistikari begirada kritikoa egitera. Hau da, orai izpide dugun gai honen inguruan, nola begiratu dio euskal soziolinguistikak? Hau da, ikusiko dugu azterketa kritikoak azaleratuko duela zenbait ezaugarri arazotsu. Eta lehenbizikoa da ikerlanak oro har nagusiki transmisio kontzeptuaren gainean egin dira. Hizkuntza transmisio kontzeptua erabili izan da oro har haurrak hiztun bilakatzeko prozesuaren gainean hipotesiak eta teoriak eta azterlanak egiteko. Transmisio kontzeptua ez da neutroa. Transmisio edo transfer nazioarteko literatura sozioantropologikoan agertzen den bezala, transmision kontzeptuak biltzen du bere baitan adiera zehatz bat. Badago norbait, zerbait transmititzen duena bertze bati. Eta transfer edo hizkuntza emate hori irudikatzen da modu vertikalean, goitik bera, norazko bakarrean, eta jasotzen duena hartzaile pasiboa da, hartzailea da, jasotzailea da. Eredu horri loturik edo eredu horren ondorioz, gure lanetan, batipat azterlan kuantitatiboetan, erabili izan den, eta gaur egun ere erabiltzen den kontzeptu totem bat, da ama hizkuntzarena. Eta ama hizkuntza da kontzeptu bat oso murritza
ez duena hartzen hiztunaren bizi ibilbide osoa, bakarrik ume zaroaren momentu jakin bati begiratzen dio, ama hizkuntza hori gero gerta daiteke ez izatea hiztunak hobeki egiten duen hizkuntza maizen egiten duena, maiteen duena, aurrei hitz eginen diena, ama hizkuntza hori da, azken batean, konstrukto ideologiko bat, kontzeptu biologizista bat, baina ikaragarrizko potere izan duena. Hizkuntzaren bi transmisio mota bereizi izan dira gure lanetan tradizioz. Alde batetik lehen gertatzen den transmisioa, naturala deitu izan dena, informala eta familian gauzatzen dena, eta bertze transmisio bat ondotik heldu dena, kulturala deitu izan zaiona, formala eta eskolak bideratzen duena. Oso eztabaidagarria da. 4 hilabete ere ez dituzten haurrak, haur eskola batean sartzen baldin ditugu, zer da naturala eta zer da kulturala, zer da formala eta zer da ez formala. Gaur egun, olako dikotomiak laguntzen aldigu bereizten eta gainera, bi transmisio mota horiek tradizioz ez dira uztarturik aztertu. Zein bere bidetik, elkarrekiko harremanik ez balute bezala. Ikergunea etxera edo familiara mugatu dute, lehenbiziko transmisio natural horren kasuan. Eta ea ze gertatzen den familian. Eta guraso euskaldunek zer egiten duten aurrekin. Eta datu hori gurutzatu bizitokiko egoera soziolinguistikoarekin eta bertze alderdiren batekin. Baina gurasoen agentzia zen hor garrantzitsuena. Euskaldunena biztan da gaztelania dunen agentzia existituko ez baliz bezala. Eta datu kuantitatiboak eta kualitatiboak ez zituzten uztartzen. Gehien bat, ikermolde kuantitatiboa, soziologikoa erabili izan da azterketa hauetarako. Eta gurasoen euskara gaitasuna irizpide nagusitzat hartu zuten. Beraz, euskaraz zekien guraso bat bederen ez zuten familiak, ez ziren sartzen eskema honetan, transmisioaren eta aurrak hiztun hasteko, euskaldun hasteko alegin hauetan sartzen. Eta soilik aita amen hizkuntza portaerei erreparatzen zitzaien. Erran dugu, transmisioaren eskema horretan, jasotzailea hartzaile pasiboa da. Aurren agentziarik etzen sartzen eskema horretan. Harrigarria badirudi ere, zertaz soziolinguistikak lekukotasun desente bildu ditu azkeneko hamarkadatan, erakusten dutenak belaunaldi bateko kideek joera dutela bere belaunalkideen hizkuntza portaera eta moldeetara egokitzeko. Eta egokitze hori dagola goitik heldu zaien aurreko belaunaldien hizkuntza emate horren gainetik. Hau da, guk ulertzeko, baldin badugu lagunen bat, gurasoak andaluziarrak dituena, baina hemen hasi dena, gure lagun horrek guk betzala hitz egiten du. Hori gertatzen da. Zergatik, hemen sozializatu delakoz. Hau da, haurrak direla haurren hizkuntza irakaslerik onenak, hori aspaldian daki soziolinguistikak. Eta aldiz, elementu hori, hau da, haurren agentzia,
Eta agentzia hori ez da bakarrik ezker eskuin, ez da bakarrik nolabait horizontala. Goitik ere bada, transmisioen eskeman, harreman vertikala bakarrik norazko bakarrekoa zen, goitik behera. Baina behetik gora ez alda deus gertatzen. Ze gertatzen da euskaraz ez dakiten gurasoen familietan aurra D ereduan eskolatzen baldin badute eta aur hori hasten baldin bada euskaraz eskolan eta aurrek egiten dutena beti berrikuntzak etxera ekarri. Eta ekartzen baldin badiete gurasoei ikasitakoa eta horrek pizten baldin badie motivazio berria eta aurrak irakasten baldin badie ikusten duena eskolan, eta hori ez da alda deus. Horretarako itxu ginen, eta orduan batzutan eskemak bera, kontzeptuek beraiek moldatzen dute gure begirada. Horregatik diot importantea dela batzutan paradigma teorikoak aldatzea. Orduen, aski elementu arazotxu ematen zituzten euskal soziolinguistikan hiztun bilakatzeko prozesuaren inguruan eratutako teoriak. Eta hori nolabait konpontzeko nik jo nuen, aipatu datzuedan bezala, hizkuntza sozializazioaren paradigma. Eta baina aipatuko datzuet labur-labur teoria honen inguruko informazio pixka bat. Egile nagusiak sortu zutenak iker lerro hau izan ziren Elinor Hodge eta Bambi Schiffelin. Kalifornian abiatu zuten 1980ko hamarkadaren erdialdean iker arlo hau modu disiplinartekoan lantzen zuten nola bilakatzen diren haurrak edo heldu hasiberriak hiztun taldeko kide. Hau da, oso kritikoak ziren ordura arteko bereizpen batekin. Hau da, alde batetik ikasten zen, aztertzen zen hizkuntzaren jabekuntza, eta bertze alde batetik hiztun taldeko kide bilakatzeko prozesua. Hau da, bereizten zen zer den ikaste prozesu hutsa, kodearen ikaste prozesu hutsa, eta testu inguru soziokulturala. Eta hauek erraten dute, ez, uztarturik ikertu behar da hori, batak bertzeari eragiten baitio, ezin dugu bereixi hizkuntza ikastea hizkuntzak duen testu inguru sozialetik. Eta oso logikoa da, eta gurea bezalako egoera batean zer esanik ez. Ezin dela bereixi euskaraz jabetzea, euskararen jabekuntza, euskal komunitateko kide izateko prozesu horretatik. Aipatu dudana aintzat hartuta. Kontuan hartuta ez dela kalean ikasten den hizkuntza, batzutan familietan, batzutan gehienetan familietan, ez da hizkuntza nagusia, eta bar, ez. Beraz, hizkuntza sozializazioaren prozesua proposatu zuten testu inguru soziokulturalari lotua eta soziohistorikoan kokatua. Planteatu zuten prozesu oro hartzailetzat edo holistikotzat. Ez familiara mugatua, edo familiara eta eskolara transmisio kulturalaren kasuan mugatua. Ez, hemen haurrak parte hartzen duen egoera komunikatibo oro sartzen da. Edozein gizarte arlotan gertatzen dela. Eta elkar eragilea dela aipatu zuten. Eragile bakarrak ez dira goikoak. Ez da gertatzen soilik gurasoengandik aurrengana, irakasleengandik ikasleengana. Baizik eta hor harreman gehiago daude. Behetik gora, baita ezker eskuin, hau da, belaunkideen artean. Eta nire ustez paradigma hau egokiagoa da
transmisioaren eredu tradizionalak ezkutuan edo ikusezin uzten zituen hainbat alderdi ikusteko aukera ematen digulakoz. Adibidez, aipatu dudan bezala, ze gertatzen den, haurrak direlaik euskaldun bakarrak familia batean, haur horiek ze sortzen dute familia horietan. Edo haurrak baldin badira bertze haurren hizkuntza irakaslerik onenak, hori nola kudeatu behar dugu alderdi horiek. Orduan, azalduko dazuet eskema batean, nire ustez aldaketa hori egiteak zer ekarriko digun hainbat arlotan. Eta eskema honetatik iritsiko naiz nire saioaren helburua den xedeaz birpentsatzera. Orduan, transmisiotik sozializaziora jauzi bat egitean, ikusten dugu horrek kontzeptuan baduela eragina, eragingunei ere eragiten diela, eragileak nor izan daitezken, eta xedea. Orai hartio azaldu dudan eskeman, gauzak honela zauden. Transmisioa zen erabiliteko kontzeptua, eraginguneak ziren etxea, lehen transmisio natural, informal horri dagokionez, eta eskola bigarren transmisio kultural, formal horri dagokionez, eta eragileak horrekin koherentziaz ziren gurasoak, irakasleak, baino beti euskaldunak biztan da. Eta eragile hoien hoiek egiten zuten agentzia hori zen goitik bera eta norazko bakarrean. Eta horrekin bat, zein zen xedea transmisioaren eskema horretan? Euskara ama hizkuntzatzat transmititzea, familia euskaldunen kasuan, edo eskolan ikastea, bigarren transmisio kultural horri dagokionez. Orai, paradigma aldaketak, horietan guztietan aldaketak ekarriko dizkigu. Alde batetik, transmisiotik sozializaziora, aipatu dudana, kontzeptu hori sozializazioa hala izendatu dute, azaldu dizuedan bezala nazioarteko literatura akademikoan, language socialization ikerlerroan, baina bertze izen batzuk ere eman dizkionik horri. Izan daiteke transmisio sozial bat, izan daiteke transmisio komunitarioa, ideia hori dago, sozializazio kontzeptuari hurbil. Transmisio mota hori, familia transmisio mota hori, gainditzen duen bertze transmisio ideia bat. Eraginguneak, biztan da, azaltu dudan bezala, ez direla bakarrik etxea eta eskola, gizarte osoa sartzen da hor, oro hartzailea edo holistikoa dela prozesua azaldu dut. Eta orduan, aisialdia, kirola eta edozein komunikazio egoera ere sartuko genuke eraginguneen zaku horretan. Hiztun bilakatzen baikara ez bakarrik etxean, ez bakarrik ikasgelan. Haurrak hizkuntza ikasten du parte hartzen duen edozein egoera komunikatibotan. Hori hala da, ez? Eta eragileak orduan, zein dira eragileak? Eragileak ez dira bakarrik gurasoak edo irakasleak. Eragile aniztasuna dago, hor sartuko genituzke hezitzaileak, monitoreak, hor sartuko genituzke bertze haurrak, jolas lagunak, eragiletasuna ugaldu egiten da eskema honetan.
eta eragiteko bideak beraz ere bai. Eta ja norazkoak askotarikoak dira. Ez bakarrik goiti beiti, baizik eta beiti goiti eta esker eskuin biztan da. Eta xedeari dagokionez, honekin bat eta koherentzia osoz, hizkuntza sozializazioaren ikuspegitik, nik planteatzen dut bertze helburu bat. Eta helburu hori da haurrek beren artean euskaraz egitea. Nik formulatu izan dudan bezala nire artikuluren batean, haurrek beren harreman eszentrikoetan euskaraz egitea. Harreman eszentrikotzat jo ditut, haurrek beren adinkideekin egiten dituzten horiek. Familia egunetik kanpo. Haurrek adinkideekin eza, haurrek bertze haurrekin. Eta horietan, egoera horietan euskaraz egitea. Baina egoera horiek izan daitezela ez instituzionalizatuak. Hau da, Jean-Claude Corbeil, soziolinguista kanadarra, Quebecarraren hitzak hartuz, berak bereizi zituen egoera komunikatibo instituzionalizatuak, hau da, dagoeneko hizkuntza baten erabilera aldez aurretik ezarrita dutenak, adibidez ikasgela, eta komunikazio egoera berak erraten du individualizatuak edo ez instituzionalizatuak. Hau da, komunikazio horiek ez dute aurretik ezarrita ze hizkuntza erabiliko den. Adibidez, plazan, jolasean aritzea, izanen litzateke komunikazio egoera ez instituzionalizatua. Nik horiek hartu ditut xedetzat. Haurrak eken artean jolasean ibiltzen direlarik. Hori da hizkuntza sozializazioaren paradigma honetan nire ustez helburua. Helburua ez da gurasoen eta haurren arteko erabilera. Kale neurketak egiten ditugularik oso datu ezberdinak ateratzen dira. Batzutan. Eta ez da helburua haurrek jakite hutsa. Eta honek, xede aldaketa honek aldatzen digu transmisioaren ideia. Eta ez bakarrik kontzeptuaren hitz soilean, baizik eta ulertzeko moduan, ez karaari belaunaldien arteko transmisio batez, baizik eta belaunkideen arteko transmisio batez. Hori da nik uste dut oso helburu logikoa, helburua baldin bada, azken batean, haurrak hiztun hastea, hiztunen sare naturaretan, hiztunen belaunkideekin, haiekin eginen dute aurrera bizitzan. Ez gurasoekin, guraso desagertuko gara alako batean, ez? Bizilegez. Ze garrantzitsua den, hau da, transmisión intergenerazional ideia batetik, intragenerazional dimentsio batera ere geistea, edo horri ere erreparatzea. Orduan, ja akitzeko, pixka bat eginen dugu laburbildu esaldi batez nik nola ulertzen dut euskaldun hasteko prozesua, edo ze behar du haurrak euskaldun hasteko, eta izanen litzateke nik azaldutako guztia honela bilduko nuke. Euskaraz aditzeko eta aritzeko aukera usua, ohikoa, kuantitatiboki nahikoa, erdaraz bezainbestekoa edo alden parekoa behin, eta kualitatiboki askotarikoa, egoera komunikatibo bestelakoetan. Ez
eskolara soilik mugatua, ez familiara soilik mugatua. Pixkat, hizkuntza sozializazioaren paradigmaren holistikotasun horri loturik. Eta hortik, honetara iritsi gara, sedearen berformulazio honetara, haurrak beren adinkidekin komunikazio egoera ez instituzionalizatuetan euskaraz aritzea. Hemen paratzea gure sedeak baditu nolabait ez dut arazo erran nahi, erran dezagun erronka batzuk. Nire ustez, haunitz baitugu ikertzeko. Haunitz dugu ikertzeko. Haurren talde naturaletan edo ikasgeletan zertaz nagusitzen den hizkuntza bat edo bertsia, ez dakigu ongi. Maisu maistrei galdeginik kontu kuantitatibo hutsa ote den, zertaz, agian gehiago daude etxe euskaldunetatik heldu direnak. Badirudi ez dela kontu kuantitatibo hutsa. Maiz, behinpin ez da hori gertatzen. Haur gehiago daude etxe euskaldunetatik heldu direnak, beraz, talde horretan harreman hizkuntza euskara da hasierako momentutik. Ez da hori gertatzen. Maiz, agit zuen esperientziaren arabera, gero kontatuko didazuen nahi baldin baduzue. Behin hizkuntza gaztelania euskara ezarri baldin bada, bihurtu baldin bada talde natural baten harreman hizkuntza, hori alda daiteke. Zer egin dezakegu hori aldatzeko? Eta gure ereduko unitateetan. Hasiera batean, oroitzen baldin bazarete, planteatu dizuedan gogoeta horretan erran dut. Ze inozo ginen hasieran, ez? Uste ginuen, ikasgelan euskaraz egiten baldin badute, gero plazan euskaraz eginen dute. Eta gaur badakigu ezin dela espero, hizkuntza transferentzia automatikori gertatzea batetik bertzera. Baina nire galdera da, baina ezin da provokatu? Garbi da, ezin dela espero automatikoki gertatzea, baina ezin aldugu deus egin, hori hala izan dadin, eta hortan haunitz dugu esploratzeko eta ikertzeko. Ze leku bete dezakete hor eskolaz kanpoko edo kurrikulumuz kanpoko jarduera ongi gidatuak, helburua garbi dutenak, aurren hizkuntza portaerei eragiteko, dena delako gaia dela jardueraren kirola, eskulana, musika berdin da, hori bigarren mailakoa da. Baina hori dinamizatzen duenak, monitoreak, hezitzaileak, entrenatzaileak, dena delakoak, garbi duela, helburu bat dela aurren arteko portaera horiek, hizkuntza elkarrekintza horiek euskaraz izatea. Agian horiek egin dezakete zubilana, oso instituzionalizatua den egoera komunikatibo batetik, ikasgelatik, erabat aske den egoera komunikatibo batera, plazara, esplora dezakegu hortik, edo zer dakigu adibidez hizkuntza lidergoaren ikuspegitik aurren taldeen funtzionamenduaz. Horrek ere batzutan esplikatzen du, zertaz egiten duten autu hizkuntza baten edo bertze baten alde. Iruditzen zait, beraz, xedearen birformulazioak arazo berriak ere ekartzen dizkigula, erronka berriak erranen nuke nik, baina beti da kirol ona pentsamoldeak aldatuz joatea, eta gure egoerari hobeki erantzunen dion eskema teorikoak
proposatzea. Eta hori izan da, gaur zuei ekarri nahi izan dizuedana, eta espero dute argiren bat edo piztu izana, eta orain zuen esanetara nahi duzuena erantzuteko. Esker mile. Eskerrik asko, Paula. Esan bezala mikroa hortxeago, ez dakit galderari sortu zaizuen, gogoetarik, partekatu nahi duzuenik. Espaldin badago, nik egin nahi zu bat. Gustatu zait transmisioa eta sozializazioaren arteko desberdintasun hori eta belaunaldien arteko harreman horrek nola egiten duen hizkuntzaren ikaskuntzan, ez? Egia da gaur egun alare sozializazioa esan dugunean badaudela noski plaza eta kalea eta taberna edo parkea, baina sozializazio ez presentzial horrek ere edo sozializazio digitalak geroz eta indar gehiago duela ere hizkuntzaren erabileran. Sozializazio ez presentzial horrek hizkuntzaren erabilera nola aldatzen duen edo nola ze pultsu daukan belaunaldikideen arteko harremanetan, hortaz? Bai, galdera interesgarria. Gaur egun bizi gara aurrez aurrekoaz gain virtualak izan daitezken egoeratan, ez? Komunikazio eta elkarrekintza egoeratan. Bistan da, input horiek aurren erabilerari eragiten diotenak. Maisu maistrak zarete batzuok edo gehienok, eta gauza jakina da, aurrek maiz ahitzen duten hori, izan marrazki bizidunen serie batean, eo pelikula batean, eo Pirritx eta Porrotx eta Marimototxen saio batean, ahitzen dituzten esapide, esaldi eta hitzezko input batzuk ekartzen dituztela beren joku simbolikoetara. Eta hori oso nabarmena da, eta beraz nolai pantailak eta oroar bizipen kultural horrek iristen zaiena hartzen dute eta eragingarri handia da. Bertzalde, badakigu pantailen bidez aurre iristen zaizkiela eduki kulturala unitz, erakargarriak zaizkienak eta erreferentzia hartzen dituztenak, eta horiek biztan da laguntzen dute hizkuntzari balio positiboak edo nolabait balio batzuk eransten. Hizkuntza soilik inoiz ez doalakoz. Hizkuntzari beti lotzen zaizkio balio sozialak. Eta gozamenerako bide ongi pasatzeko aukera hori dena baldin badute hizkuntza batekin, bistan da horrek hizkuntza horri lotzen dizkiola balioak, atxikimenduak, eta gainera hizkuntza horretatik hartzen direla makuluak, esapideak, gero joku simbolikoetara ekartzeko eta beraz erabileran txertatzeko. Beraz, eragingarriak dira diozun bezala. Bai, beira, horre galdera bat. Ez dakite ondo ulertuetan sozializazioaren kontu hau, zerbait berria da, proposamen berria da, urgeizki ulertu ez badizut, oain arte euskalgintzati planteatu ezten zerbait da, eta mundu soziolingüistikoa. Barkatu, ez datzut ongi haitzen. Mikrofonoa gertuxeago edo, Bai, oin hobeto? Bai. Ez dakit oso ondo ulertu da sozializazioaren kontu hori,
Ze, gizki ulertu ez badete esan duzu ez soziolinguistikatik eta ez euskalgintzatik, oain arte ez dia planteatu oain aipatu dituzun ideiak, ezta? Gehiago transmisio vertikala eta jozu hitz egiten aizinan bitartean etortzitzaidan burura Euskara Elkartek azkeneko 30 urteetan egin duten lana. Ez dut ongi aitzen, bai, ezakit. Euskara Elkartek azkeneko 30 urteetan egin duten lana, hor sozializazioaren ikuspegitik iruditzat ari direla. Ez dakit, beste zerbaitetaz ari zaren, edo oso antzekoak ikusitut, eta orduan ez dakit, nun, 30 urte horietan planteamentua zertan ez deun? Bai, aipatu dudan bezala, hori hasieran esan dut, aurren hizkuntza portaerekin arduratsu zeuden, bai, maisu maistrak, teknikariak, hezitzaileak, hamarkadatan ibili dira sen honez proiektu egokiak bideratzen, eta nik hori aitortzen dut, sen ona izan dugu horretarako. Baina hori dena egin dute teoria egoki baten itzalik gabe. Eta nire nolabait nire aldarrikapena da teoriak ere behar ditugula. Gure ahalegin soziolinguistikoei koherentzia emateko. Eta gero gure realitatea irakurtzen eta eraldatzeko proiektuak bideratzen lagungarriak zaizkigulakoz. Orduan, hori aitortu behar dut. Azken hamarkadatan oso gauza interesgarriak egin izan dira teoria hau gabe ere, baina orain badugu gainera eskema bat indartzen duena egindakoaren egokitasuna eta laguntzen diguna pentsatzen eragiteko bide gehiago, ikertzeko bide gehiago izan daitezkela. Baina nire aitorpena euskalgintzatik bideratu diren proiektu on egoki eta beharrezkoetara. Bale, lehen aipatu duzu, ezta, eskolatik plazarako bide hori naturalki gertatzen espada, ia ezin dugun guk hori provokatu, ezta? Eta hausnarketa hori bota duzu, eta aipatu duzu zubilana, ezta, zeinek egin dezakeen, eta auzi hau badago planteatzerik taldekatzena ukitu gabe, ikastetxeetako taldekatzeak planteatu gabe bakit meloi handia dela, eta baina hori etortze zait burura, ez da? Testu inguru soziolinguistikoa kontuan harturik eta ikastetxe guztion ezaugarriak berberak ez direla kontuan harturik, ez aldugu taldekatzena ere honen barruan aztertu behar. Taldekatze lana aipatze duzularik erran nahi duzu aurren ama hizkuntzaren araberako taldeak egitea. Hasierako faseetan. Hasierako faseetan, ja. Bai, maiz galdetu didate hori, eta nik orai erantzuna emateko ez diote erreferentzia eginen ezein teoriari ez dagoelakoz. Pena, hainbat tokitan erraten didate. Lehen egiten zen, haur txikien ama hizkuntzaren araberako taldeak. Eta ni galdetu, eta ikertu altzen duten. Ondorioak, zein izan ziren ondorioak? Ez dut artikulurik aurkitu horren berri ematen duenik. Badago, eskertuko nizueke horren berri ematea. Hori hasteko, ez? Nik ez dut ezagutzen, nolabait erreferentzia teorikoak eta guzti, edo ikerketa baten emaitzak aipatuta, nire erantzuna emateko. Nik nire erantzuna emanen dut, oso neuretik, ez? Nik zalantzak ditut. Hori planteatuko genuke
eskolaren aurren aktibitatearen denbora oso portzentaje tikia dela aintzat hartuta. Plazan ere aplikatuko genuke hori. Plazan ere egin nahi genituzke taldeak. Taldeak egitearen zergaitia eskolan horrek erroti jotzen baldin badu agian eskolak dagoeneko onartuak dituen bertze balio batzuekin, bereizpen hori, defendatzeko erraxa ez dena, eskolan bakarri planteatuko genuke, eta hortik atera eta plazan ere bai edo ez. Zalda garrantzia handiegia ematia eskolan ematen duten denbora horri bertzalde, ez genuke agian probestu behar izanen aurren arteko hizkuntzean interakzioaren mesede horiek agian dinamizazio eta elkartze berezi batzuk egiteko taldearen arabera bereizitu gabe. Nik zalantzak ditut bertzalde batetik haur txiki baten ama naiz, etxean euskaraz egiten dugu, eta erabat ulertzen dut, eta hasi naiz erraten ze etxipen sentitzen aldugun toki erdaldunduetan aurrak euskaldun hasten saiatzen garen familia euskaldunok. Alde horretatik bat egiten dut erabat, eta nolabait danak elkarrekin egote horren, kaltea zerran behar nuen, ez dut kaltea zerranen, ondorio ez jabetzen naiz. Ikusita zein den aurre euskaldunen hizkuntza portaerak txiki-txikitatik beren belaunalkideekin garatzen dituztenak denetarik dagoelako. Euskara ulertu ere egiten ez dutenak eta euskaraz euskara etxetik dakartenak, ez? Baina nik nuke hortik joko, saiatuko nintzateke bertze bide batzuk urratzen. Agian, helarazten baldin badidazue ikerketa horren berri, gero emanen datzuen dire helbidea nahi baldin baduzu, edo antolakuntzako eskatu, arreta handiz irakurriko dut. Baina ikerketak behar dira. Ikerketa agian ez bat, baizik eta batzuk izanen bagenitu ama hizkuntzaren araberako taldekatzearen inguruan, nik uste dut gauzak eztabaidatu ahal izanen genituzke. Baina iruditzen zait batzutan, etxipen horretatik planteatzen dela irten bidea, baina agian hori ez dela aski. Ez dakit, igual ez da oso ase betegarrian ere erantzuna, oso modu pertsonalean egin dute, barkatu.